Amerikan, Olentzerok Errusian, Alemanian, Ingalaterran eta Euskal Herrian barrena eginiko bidaien lekuko izan ginen. Bere basoko lagunak ere ezagutu genituen, maitagarriak, iratxoak, tximenetak. Aurten honetan, Olentzerok Gabonak musikaren herrian ospatzea erabaki du. Denok ondo dakigun bezala, oso musikazalea baita bera. Gehiago luzatu gabe beraz, ongi etorri guztiok musikaz bizi herrira.
Eskerrik asko lagunok, eskerrik asko bihotz bihotzez. Aspaldi da musikaz bizi herrira etortzen nintzela, baina hemen beti bezala musikarekiko zaletasuna eta maitasuna agerikoa da. Zoragarria da benetan, entzun berri ditugun bi obrak bezalaxe. Wolfgang Amadeus Mozarten Turkiar martxa eta Johann Sebastian Bachen Badineri obrak hain ditut gustuko. Baina eurok, ezagutzen alduzue musikaz bizi herriko etxerik garrantzitsuenaren historia. Ba aldakizue non bizi ziren musika notak Solen Ikurrarekin batera. Historio polit bat kontatuko dizuet bat jarraian, baina horretarako zuen dantzen eta kantuen beharra daukat. Ados? Solen Ikurra izeneko emakumea digo. Neguko goiz batean, udaletxera joan zen, eta Solferino alkateari etxe bat eraikitzea proposatu zion. Solferino alkateak baietza eman zion, baina baldintza bat jarri zuen. Pisurik eguzkitsuena alkatearentzat berarentzat izatea. Solen Ikurrak onartu egin zuen baldintza, eta eraikuntza lanak hasi ziren. Benetan pozik zegoen Solen Ikurra alkatearekin lortutako akordioarekin. Eta musikazalea amorratua eta musikarik terberazionaz, herriko bizilagun guztiei pare bat kanta egingo ziela erabaki zuen.
Barruak katiuska kendu etxeko atarian, eta ezaztu txano guztia eskutan hartzeaz. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan plai eginda, goazen zuton norabida. Hortzak kakakla, eskuak lore, hotzarekin normala. Noiz pasako zain, hau da hau mina, hau da hau dardara. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan plai eginda, goazen zuton norabida. Txingurritu zait gorputz osoa, ez da seinale txarra. Orain jantziak, bero gailura, biharko lehorrak. Negua da, abendua, kalean jolastu gara, elurretan plai eginda, goazen zuton norabida. Gaur euria da, protagonista, elurra deseginda, baina berdin du putzuak daude, saltokariko gara. Negua da, urtarrila, kalean jolastu gara, euripean plai eginda, goazen zuton norabida, goazen zuton norabida, goazen zuton norabida. Hilabete batzuk pasa ondoren, Solferinok agindutako etxea bukatuta zegoen. 9 pisuko etxe bizitza dotorea. Berezia zen benetan etxea, 5 pisu eta 4 teatro baitzituen. Pentagramaenea izena jarri zioten, eta bizilagunek pixkanaka euren etxe bizitzak aukeratu zituzten. Egun eguzkitsu batean, Solferino alkatea azaldu zen bere pisuaren. Goitik hasita guztiak ikusi zituen, eta azkenean, 2. pisua aukeratu zuen, eguzkitsuena. Soren ingurak beste abesti bat konposatu eta Solferino alkateari eskaini zion. Milaneko futbol taldeko Mikel Minaldi jokalari famatua azaldu zen errenka. Lesionatuta zegoen, hankan mina zuen, eta pentagramaenean igogailurik ez zegoenez, lehenengo pisua aukeratu zuen bizitzeko. Honek ere bere kanta jaso zuen.
Aitona bat azaldu zen Pentagramean. Lasar zen, Solferino alkatearen aita. Salamankan urte dezente lanean aritu ondoren, familia artera itzultzea erabaki zen. Bere seme Solferino gandik gertu egon nahi zuen. Eta hori ederra, bigarren tartea eskaini zion Solenkurrak. Tartetxo bat nahikoa omen zuen. Sirena bat entzun zen. Simon sirena jolea zen. Siberian, sirena jole lanetan aritzen zen lantegi batean. Baina lantegia itxi zutenez, lanik gabe geratu zen. Zerrekiko eta musikaren herrira etortzen erabaki zuen. Esaten zuenez, orduno joleak zuen sirena. Gau eta egon. Hala egiten ez bazuen, gaixotu egiten omen zen. Hirugarren pisua prestatu zentzaion Simon, eta Solenikurak gauez sirenerik ez jotzeko baldintzapean bertan gera zitekeela esan zion. Honi ere,
bere kanta eskaini zion Solenikoak. Rockero tximaluzte burugor bat azaldu zen bere gitarra zintzilik zuen. Bere izen artistikoa repe rockeroa zen. Hala deitzen zioten dena errepikatzeko ohitura zuelako. Solenikoak reperik goitik bera begiratu eta pixurik libre ez zegoen esan zion. Repek hau entzutean oso haserre jarri zen, eta pixua bai, errepikatzen hasi zen behin eta berriro. Baina inork ez zion kasurik egiten, eta halako batean gitarra bizkarreratu eta etxera sartzea erabaki zuen. Lehenengo pixuko rakoia irekita zegoen, eta sarte eginez sartzitekela uste zuen. Pauso batzuk atzera egin, abiada hartu eta sartu egin zuen. Baina tamalez, eskuo bakoian trabatuta geratu zitzaion. Lagundu, errepikatzen zuen norbaitek entzun ziezaion. Eta baita norbaitek entzun ere. Animuruan, Domingo Gorringo zebilen. Dominak eta sariak gauza guztien gainetik maite zituen tikoa zen. Repe rockeroa balkoitik zintzilik ikusita, beste domina bat jasotzeko aukera ikusi zuen. Abiada hartuta ara joan zen, gantzak erdi erorita zituela. Salto egin zuen reperi lagundu nahian, baina ez zuen ondo kalkulatu eta lurrera eroritzen. Buruan izugarrizko kolpea hartu zuen, eta erizain batek tirita erraldoi bat jarri zion buruan Domingori. Orduantxe azaldu zen Solen ikurra pentagrama eneala, eta bi elementu horiek bertan geratzeko asmoa zutela ikusirik, repe lehenengo balkoitik zintzilik, eta Domingo pentagrama eneako etxe aurreko errepidean, kanta bana abestu ziren. Re,
gau ez iritsi zen. Mende askotan zehar bere bizilekua izandakoa, Monster familia famatuaren gaztelua alegia, sute batek errezuen eta kale gorrian zegoen. Fatali fantasma zuen izena, eta gaztelu berri bat aurkitu bitartean, lehenengo tartean bizitzeko baimena jaso zuen. Hori bai, inorrez izutzeko baldintzatean. Honako kanta hau egin zion soilik da. Bizilagun guztiak etxe aurrera elkarro bete ezagutzeko asmoz. Repekzioenez, primeran zegoen bakoitzak ere kanta izaten, baina guztiak elkartuko zituen kanta batzuk sortzea proposatu zuen. Denen artean, 3 kanta prestatzen hasi zuten. Kantetan, pentagrama eneako bizilagun guztien izenak agertuko ziren, baina izen luzeak zituztenez, hauxe erabakizuten. Pentagrama eneako bizilagun bakoitzaren izenaren lehenengo izkiak hartuko zituzten. Honela, Domingo Gorringo do izango zen. Rete Rokeroa berriz, re. Mikel Dinami, mi. Fatali fantasma, fa. Solferino Arkatea, sol. Laxaro Aitona, la. Eta azkenik, Simon Sirena Jolea, si. Berehala hasi ziren kantak egiten.
Eta ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila basteroko plazan. Down the holly, la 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 la.
Want the tree to look like snow, tinsel, and mistletoe. Light the lights on the tree, coolest sight you'll ever see. Christmas Eve will soon begin.